Etxera bidea gertu. Herriz herri eta auzoz auzo milaka gara bidea izan garenak. Gure urrats bakoitzaz argiztatuz etxerako bidea. Urtarrilaren 7an arratsaleko 5etan. Bi urteren ondoren Bilbon elkartuko gara. Urriaren 8an Donostian izan ginen eta orain Bilbon izango gara. Autonomia kalea beteko dugu. Etxeratze prozesuan aurrera jarraitzeko prest. Etxera. Etxerako, elkarbizitzarako eta bakerako gertu gaude. Ea kaleak betetzen diren urtarrilaren 7an.